Ba, arratsalde on guztioi eta mila esker berriro ere gure artean egoteagatik Iratzar Kafe saio berri baten aurrean. Gaurkoan Oihana Lopetegi daukagu guretzat, mila esker Oihana etortzeagatik. Bera Iparregoa Fundazioko analisi arduraduna da eta besteak beste, ba ikusmira deritzonez txostenak egite dituzuen egoera sozial eta ekonomikoaren inguruan. Ba gaude justu hain zuzen ere ez, maiatzaren lehenaren bezperan, langileen eguna den honetan, eta horretarako gonbidatu dugu, eta beraz lehenik eta behin, mila esker gurekin tarte hau partekatzeagatik. Ba, eskerrik asko zuei, benetan plazer bada, eta eskertzeko baita ere, ba, testu inguru honetan, ba, gu gonbidatzea. Bueno, ba, zuzenean sartuko gara, gaurko galdera sorta honetan edo elkarrizketa honetan, eta zuzenean aipatzen genuen bezala, ez, igande honetan, maiatzaren lehena ospatuko dugu eta maiatzaren lehena gogoratzen dugunean, langileen eguna deritzon, eguna ospatzera goazenean, askotan gure begira da eta gure referentzia bakarra izaten da, nolabait enplegua duten langileen gana jotzea edo behintzat hori da burura etortzen zaiguna. Eta aldiz badakigu langileak eta lan egiten dutenak askoz ere gehiago direla. Nola osnartuko zenuk edo zein iritzi daukazu gai honen inguruan? Bai, hori da, nik uste dut. Azken urte luzeetan behintzat, langile gisa edo maiatzaren leheneko sujeto gisa oso langile konkretu bat hartu dela ez da. Eta ez da besteren konturako langilea, azken urteetan aldaketa haundik eman baldin badia ere nagusiki gizona izan da, zuria. Eta aldarrikapena sujeto horren baitan estrukturatu dira ez da, maiatzaren lehenen. Eta ikusten duguna da beste realitate asko zabalago bat ere badaola ez. Gau besteren konturako langilek, bertan heterogeneidade haundia dago, baina hortaz aparte ere, badauzkagu gero eta autonomo faltsu gehiago, ridersak, plataformanetan eta lan egiten dutenak, edo regimen orokorretik kanpo dauden hainbat langile, etxeko langileak kasu, ekonomia sozial eta solidarioan lanean ari dianak, edo inkluso kooperatibista beraiek ez. Asko maiatzaren lehenean ez dianak interpelatuak sentitzen, beraien aldarrikapenak ez daudelako erdigunean. Edo nola ere, nik uste dut sindikalismoa daukan zorra handiena badala enpleguaz haratago egiten diren lan horiekiko, eta langile horiekiko. Etxeko eta zaintza lanak esklusiboki burutzen dituzten langile horiekiko. Urte luzeetan batipat emakumeek izan dira, lan horiek burutu dituztenak, ez dute soldatarik, ez inolako aitortza sozialik, ez ekonomikorik, izan nahiz eta jendartearentzat funtsezkoa da lan bat burutu. Eta nik uste dut, maiatza lehenen, langile horiek ez dira inundik ere interpelatua sentitzen. Ego Euskal Herrian, azken datuen arabera, 182.000 langile dira, esklusiboki etxeko eta zaintza lanetara dedikatzen dianak. Eta nik uste dut sindikalismoak oroar badula zor bat langile horiekiko eta baita ere erronka bat. Aldarrikapen horiek ikustarazteko eta maiatzan lehena benetan langile guztion aldarrikapen eguna bihurtzeko. Jo, 180.000 pertsona, egia esan ez nuen uste hainbeste zirenik bakarrik horretara dedikatzen zirenik, ez? Laneko, etxeko lanetara, ez? Bueno, berehala joko dugu, ez? Gai horretara berriro, bueltatuko gera, baina igual, ez? Enplegu alorrera joz, zuek azkeneko, justu ez, ikusmirako txostenetan, ez? Aztertu dituzue, pixka zeintzu diran enpleguaren alorrean eta lan munduan burutzen ari diren prozesuak edo, garatzen ari diren joera eta tendentzia nagusiak, zeintzu dira zuen ustez, pixka eta areagotzen ari den tendentzia horiek edo joera horiek? Ba, nik aipatuko nuke joera nagusia da dualizazioa edo polarizazioa, ez? Alde batetik badago langile multzo bat, borroka sindikalei eta langile borrokaren esker lan baldintza duina lortu dituztena, lan baldintza konsolidatu dituztena, eta errealitate, langilerean barrun, errealitate hobe bat bizi duten langileria ez da. Eta bestetik, beste muturrean edo, esango genuke, gero eta
zabalagoa dan eta gero eta anitzagoa eta handiagoa dan, beste langile multzo bat, ba, gero eta lan baldintza prekariogota lan egiten duena, ezta. Asko ari da desregularizatzen enpleguaren eremua, prekarietate forma berriak airea sortzen, lehen aipatu dugunez, ridersak edo plataformaetan lan egiten dutenak, autonomo faltsuak gero eta gehiago dira, ezta. Edo egoera administratibo irregularrean dauden langileak, langile migratuak eta kasu askotan arrazializatuak baita ere, oso lan baldintza prekariotan lanean ari direnak, ezta. Orrundik bai esango nuke bi joera hori oso nabarmena dela, ez? Bi muturran urruntze hori eta gaina polo bat nola ari da gero eta gehiago azten. Eta nik uste gaina bi poloen arteko distantzia psikologikoa ere handia dela, ez? Askotan sindikatuan barruan gertatzen zaigu baita ere, langile batzuk ez dakigula beste langile batzuk ze egoeratan dauden, bai. Eta nik uste jendarten oraindik eta nabarmenagoa dela arrakala hori, ez? Arrakala zakin egin esan izan diate, ez? Ikusmiran zuen txosten horiek ez dira oso sinesgarrik, ze pobrezia datu oso altuak ateratzen dira eta nire ingurun ez dut ikusten, ez? Eta hori da azken finean, ba, bipoloien, errealitate horien isla. Eta gainera, lehen esan bezala, arrakala gero eta handiagoa da, adibidez, genuen azterketa bat, 2008 oinarri hartuta, ez, bueno, ba, aurreko krisi finantzioa handia, soldatik izan duten bilakaeraren inguruan. Eta oso nabarmena da, soldata altunak nola KPI-ren gainetik jo dian, eta soldata bajuna berriz KPI-ren azpitik, ez, eta hor, arrakala nola handitu den, edo beste hainbat arrakala baita ere, ez da, ba, genero arrakala guztien dugu nola estrukturalki mantentzen da zerbait da, baina beste hainbat handitzen ari dira, ez da. Eta hori, lehen esan bezala, nabarmena da 2008-tik aurrera eta han ondoren hartu zian erabaki politikon ondorioz, ez da. Hor, Rajoyren lan erreforma bat onartu zen, eta horrek are eta gehiago areagotu du langileren pobrezia, prekarietatea eta abar. Eta gainera, orain onartu berri den lan erreformak ez du bertan bera utzi. Eta aurkeztu digute egonkortasunaren lan erreforma bezala, eta guk ikusten duguna da etorkizuneko joera ere izango dela prekarietatea areagotzea, baina ia beste izen batekin. Ja, behin-behineko kontratuak agian ez dira hainbeste izango, baina izango dute beste forma bat. Adibidez, fijo diskontinu edo aldizkako finkoak, ez? Pertsona batek urtean hiru hilabete bakarri lan egiten baldin badu, finko bezala izango da kontabilizatuta estadistiketan, eta bere egoera oso ezegonkorra izango da. Inkluso, lanen ez daun momentu baten lanerako deitzen baldin bazaio eta ezezko esaten badu, langabezia prestazioa galdezake. Orduan, hor sortuko dira, sortzen ari dira, egun existitzen ez dian bestelako ezegonkortasun figura batzuk. Eta ja, azkeneko datuan arabera ikusten da nola, behin-behinekotasuna jaisten ari den, baina ikusten ari da aldi beren, nola aldizkako finkon kontratazioa asko ari da igotzen. Horren hor badaude, erabaki batzuk eta egoera estruktural batzuk eragiten dutenak, bai, lehen esan dakoa. Prekarietatea aztea, baina arrakala horren baitan. Horre, leheno, aipatzen zenun genero arrakala, ez esaten dugunean, ez, adibidez, dualizazio sozial hori, ez, ematen ari dela, zure ustez, zein sektore edo zein jendarte esparruetan, ez, ikusi dezakegu gehiago, ez, ematen ari den tendentzia horiek, ez, azkenean, lehen esaten duen bezala, nik ere askotan entzuten dut, ez, atu, hori, pobreziaren datuako horiek dira, benetan, ez, Euskal Herrian 400.000 persona daude pobrezian edo pobrezia arriskoan, ba, nik nire egunerokotasunean ez ditut, ikusten nik alakoak entzun ditut, edo prekaritatean inguruko datuak, ez. Baina horiek ere ziurrenik ez erantzuten dio, ez, ba, nolabait esparru edo sektore, ez, jendartearen sektore eta esparru batzuetan ematen delako eta gian guk behar bezala, bai, esparruetara iristen ez garelako edo, ez.
Bai, guk horren genuen azterketa bat, bueno, ba, 1000 ba, bueno, eguneratu dugu, Ego Euskal Herrian gutxieneko soldataren referentzia, 1400 ezarri dugu, eta egin genuen azterketa bat, ikusi ahal izateko zein sektore dian kategoria gehien dituztenak ba, gutxieneko soldata horren azpitik, ez da. Eta dia oso sektore jakinak dira. Eta sektore asko dira. Dira merkataritzak, telemarketina, ostalaritza, adinekoen egoitzetako zera desberdinak, hitzarmen desberdinak, etxeko langileak. Eta dauzkaten elementu amankomunak dira, alde batetik antolatzeko zailtasuna dituzten sektoreak daude, sindikalizatzeko zailtasuna dituzten sektoreak, baitxeko langileen akasu, ez daukate hitzarmen kolektiborik, eta antolatzeko izugarrizko zailtasuna dauzkate, ba, enplegatzaile desberdinekin lan egiten dutelako, kasu askotan ba, emakume migratu tarratzelezatua dialako, eta bestelako zergarretasun egoera bizitzen dituztelako, ez da? Orduan, alde batetik ikusten dugu elementu bat badala antolatzeko zailtasuna dituzten kolektiboa diala. Baina bestetik antolatzen diren sektoretan ere ikusten dugu sektore feminizatua diala batik bat 1400 € azpiko soldatoia dauzkatenak. Eta gaina, nahiz eta bertako hitzarmena izan, azken urteetan blokeatuta dauden hitzarmenak batik badia sektore feminizatuen hitzarmena. Nahiz eta burrukak aurrera jarraitu. Bai. Eta azken urteetan sinatu direnak izan dira nabarmen industriako hitzarmenak, sektore maskulinizatuak dianak, eta kasu batzutan borrokak piztu gabe sortu da akordio bat lortzeko aukera. Eta beste hainbat sektoretan ez, ez? Orduan hor, patronalak izugarrizko ardura dauka. Ez, ba, genero arrakalaren nazioarteko egunean patronala ere, ba, holako mahai ingurutan parte hartzen du, baina gero beak dauka ardura nagusia arrakala horiekin bukatzeko, ez? Eta hitzarmen horietarako, ez, nolabaiteko borondate edo izateko, edo irekitzeko behintzat negoziaketak, ez? Hori da, hor dauden blokeatuta daudenak oso nabarmena da, eta gaina, bueno, aldarrikapenak dira, soldata aldarrikapenak askoz ere apalagoak dira, hau da, beste baldintza batzuk enbarko liake egoera hauekin bukatzeko, ez da? Eta gero bestetik datuek esaten digutena da, hau da, egura, ba, azkenen sindikalismoan edo guk lantegietan ikusten dugun realitatea. Eta datuetara joz, oso nabarmena da ba, genero arrakala, langile migratu eta ez migratuen arteko arrakala, eta adinaren araberakoa. Gazteena da izugarri eta gainera azken urteetan gehien hasi da arrakala dela esango genuke. Eta gainera, esan behar dugu, dagoeneko adina bada elementu determinante bat, baina adinea azkain belaunaldia ere badala elementu determinante bat. Eta belaunaldi batzutako langiek azten doazen denean edo zahartzen doazen denean ikusten da nola bereen lan baldintzak ez dihoazten hobetzen ba, pentsa dezakegun bezala, ez? Ba, ez? Gazterian prekarizazioa askotan pentsatzen da zerbait transitorioa dela. Temporala. Hori da, gero lortuko dut, ez? Eta ikusten da, ez ez, belaunaldi jakinak zahartu ahala ba, mantentzen dituztela lan baldintza oso kaxkarrak, ez? Igual, justo horrekin lotuta, ez lehen aipatzen zenuen, ez? Dualizazio sozial horrek eragiten duen prekaritatea. Eta nik uste askotan ere, hitz egiten dugula, badirudi, lan prekaritateaz, baina, klar, azkenean, eta are gehiago, ez, orain azaltzen zenun, prozesua ematen baldin ma, hau da, ja, ez dela bakarrik, nabait, urte batzuetan, ez, jasan behar den, bueno, lan egoera prekario bat, edo enplego egoera prekario bat, baizik, eta, jadanik, ez, aurrikusi dezakegula, belaunaldi berrientzat, ez, egoera hori luzatu daitekela, eta beraz, ja, ez dela bakarrik enplego prekario bat eta zitzen behar, baizik, eta bizitza, prekario batetaz, eta horrek, ez, ba, gure bizitza espektatibetan duen ondorio guztietan. Ez, nik uste dut horrek ere irekitzen duela errealitate berri bat, ez. Bai.
Bai, gudeia azkeneko urtetan enplegu prekarioz haratago ari gaitzatez, eta ari gara bizitza prekario zitza egiten. Alde batetik dauzkagu enplegu prekarioak, enplegu batek dagoeneko ez du bermatzen pobrezia egoera ez bizitzea, eta hori izugarria da, baina bizitzako beste hainbat elementuek ere gure bizitza bizigarria hori, bizigarria izan beharko lukeen hori, erabat baldintzatzen dute, ez? Izan etxe bizitza baterako sarbidea, edo azken hilabetetan jasaten ari garen prezioen egoera hauek ez da, edo argindarra ezin ordaindu izatea, edo etxe bizitza temperatura egoki baten ezin mantendu izatea, edo inkluso pentsio sistema hauek ez. Azkenen, enplegua zaratagoko prekaritate bat da ez, bizitzaren prekaritatea. Eta horrek espektatibetan, hor, gazteek izan ditzaketen espektatibetan batik bat, izugarrizko eragina dauka, denon espektatibetan, denon bizi espektatibetan, bizi ez, proiektua irudikatzeko garaien edo garatzeko garaien, baina gazteek daukaten etorkizuneko iruditegi hori ba, oso oso txarra da. Alde batetik bizitza prekari bat, beste hainbat krisi zeharkatzen diren zaintza krisia edo krisi ekologikoa, ez? Eta bueno, nik uste hor erronka oso oso handia dauzkagula, ba egoera honi benetako eraldaketa batekin erantzuteko, ez da? Eta hortik igual ez tiraka, ez egoera honi, ez? Aurre egitearena edo eraldatzearena, aipatu zu dualizazio soziala, prekarietatea, oro har lan munduan edo enpleguaren alorrean ematen ari diren prozesu horiek, ze motatako neurriak edo ze motatako politikak eta erabaki ekonomiko eta politikoa beharko lirateke, ez horrelako egorei bengoan aurre egiteko. Ez lehen aipatu dituzu, ez lan erreforman inguruan gertatutakoa, baina bueno, hortik haratago pentsatzen ere bestelako gauza batzuk ere mailaren gainean jarri beharko liratekeela edo behintzat hasi beharko nukeela, ez? Proposamen eta neurri ezberdinak ere, ez? Mai gaineratzen. Nola ikusten duzu proposamenen edo alternatiben behar hau? Ba, alternatibak edo eraikitzeko garaien, lehenengo ikusi behar dugu zer realitatea bizi gean, ez? Eta ze arrazoi daude horien atzean. Eta bueno, realitatea da, estaturik gabeko herri bat gehala, ez daukagula burujabetzarik, eta erabaki nagusiak Madrilen edo Parisen hartzen diela. Eta gaina, Madrilen eta Parisen hartzen dian erabaki horiek, hartzen dira ez langileon mesedetan, baizik eta patronal edo kapital haundien mesedetan, ez da? Eta lehen aipatu dugu, 2008ko lan erreforma, oraingo lan erreforma edo beste hainbat gai, ez da? Eta gainera, eskumen falta hortaz haratago, bertako instituzioek posible duten gaietan ere, eskumena duten gaietan ere, ez dute langileen aldeko posiziorik, ez? Edo, etxe bizitza, fiskalitatean bertan, osasun gintza edo ezkuntzan ez da behar besteko inbertsiorik egiten. Beraz, bestelako erabaki batzuk edo, hartu beharko lirateke, bai buru jabetzaren ikuspuntutik, baina baita ere, baliabide edo behintzat aukera daukagun horretan, transferentziak edo eskumenak ditugun honetan. Hori da, alde batetik dauzkagu, bi estatu, nun bereain politikak Euskal Herriko langilerean mesedetan ez diren egiten, ez bertako langilerean mesedetan eta are gutxiago bertako langilerean mesedetan, eta hemengo instituzioak ere politika berdina jarraitzen dute, ez? Eta oso nabarmena izan eta gaina ikusten dugu ez dutela disimulatu ere egiten, ez da? Ezagun dela aste batzuk Azpiazuk nola KPI-an inguruan sortu den polemikarekin, ez? Soldatak igo, ez igo eta bar, nola ja inongo disimulorik gabe 1/3ko igoera bat proposatzen zuen, ez da? Ja, patronalak proposatzen dituen neurria baino areta zorrotzago, ez da?
Orduan, bueno, guk argi daukau, alternatiba etorriko dela estatu propio baten sorreratik edo bintzat buru jabetzatik, ez da? Eta aldi berean, argi daukagu baita ere, estado batek edo buru jabetza izateak automatikoki ez ditula bertako langileen lan baldintzak hobetuko. Eta hor, labek, proposamen bat egin dugu, ez da? Eta da, gure programa sozioekonomikoa. Indegu lan kode eta gizarte segurantzako lege proposamen propio baten proposamena indegu helburu bezala eztabaida soziala bultzatzea du zea horrek proposamen horrek baina aldi berean bai gaur egungo politikei ere norabide bat finkatzea ez da eta oinarri nagusia da banaketa hirukoitza deitu dioguna izan da. Gure ustez banatu behar da enplegua, banatu behar da zaintza, eta banatu behar da aberastasuna. Eta proposamen orokor eta simple horren baitan, bai egin ditugu proposamen sakonagoak, ezta? Bai pentsio sistemai dagokionez, bai zaintza sistema publiko komunitario dagokionez, edo baimenei dagokionez, edo jardunaldiari dagokionez, ez? Eta, guk bai uste dugu, olako proposamen, burujabetzaren bidean olako proposamen batek, bai jartzen dituela oinarri nahikoak, norabide bat markatzeko eta ez da behar soziala bultzatzeaz gain norabide bat markatzeko. Eta, langile batzuk gure esango digute, hoi oso urrutiko zerbait edo filosofikoa edo izan daiteken zerbait dela, eta nik usteet, justu sindikalismoak hori eskaintzen digula, ez? Gaur egungo arazo eta realitateai, erantzun, epe laburrago bateko erantzun eta garaipenak lortzeko aukera, ez? Eta norabide horretan, gure proposamenak egin ditugu, alde batetik, bai Konfebasketa zeni, Hego Euskal Herriko bi patronalei, proposatu dizkiogu akordio interprofesionalak, lanbide arteko akordioak. Zer dira lanbide arteko akordioak? Bi alden arteko akordio bat, negoziatze kolektibo antzeko zerbait da, baina sektore guztientzat izango liratekena. Eta hor proposatu ditugu, 1.400 euroko gutxieneko soldatan ingurukoa, soldata arrakalan ingurukoa, lan eremua euskalduntzearen ingurukoa. Hau da, estrategia orokor edo proposamen estrategikoaz haratago gaur egungo ere mutik lortu daitezken akordioak, akordio eskaintza bat egin dugu, noski erantzunik ez eguna jaso ez da. Hoi alde batetik, baina bestetik baita ere daukagu negoziatze kolektiboa, ekintza sindikala, lantegietatik, sektorietatik bultzatzen duguna eta norabide horretan markatzen dena ez da. Beraz, alternatibak bai behar da hortzimuga estrategiko bat bai behar da, baina hortzimuga estrategiko horretarantzkoa zela sindikalismoak tresna asko eskaintzen dizkigu lorpen txikien bidez norabide hortan ibiltzen joateko ez. Horren justu aipatu duzunean ez, batzutan egiten ditugun aldarriak edo jartzen ez, edo mailaren gainean jartzen ditugunean, edo dituzunean programa sozioekonomikoak esaten dela ez, proposamen batzuk urruti gelditzen dira, ez? Eta bururatorri zait, benetan urruti adiz gelditu beharko litzegukena da berrogei orduko astea, ez? Osa, duela 100 urte, ez? Hartutako erabaki bat, pentsatu dezagun zenbat aldatu den mundua, teknologia, robotizazioa, digitalizazioa gauza beste erabatetara, ez? Ekoizteko edo bestelako lanak eta bai, aurrezteko eta tareak beste batzuen kasu honetan, bai, adibidez, makinen esku usteko eta nola 100 urte beranduago jarraitzen dugu, ez, bai, enplegu, ez, lanazte berdinarekin, ez, hor justu aipatu duzun, ez, proposamenean labek ere hitz egiten du horretaz, ez dakit, enplegu banaketaren inguruan zertxo baite gehiago, bai, sakontzea nahi, Oihana? Bai, arrazoi duzu, 40 orduko lan astea handaukagu indarrean,
Egia da, 80. hamarkadan hemen borroka oso garrantzitsuak egin zehala, 35 orduko lan astearen... Greba bat barne, bai, greba bat barne. Eta sektore batzutan lortu zen 35 orduko lan astea, sektore publikoan eta beste hainbat sektoretan ere, baina egia da, sektore gehienetan ez ez. Hala ere, egia da baita ere, jardunaldi jaitsiera garrantzitsuak izan zidala, bai, 80. Hamarkada, 2000 hasieran ez, eta sektore gehienetan, hitzarmen kolektiboa daukaten sektore gehienetan, ez nukela esango ja langileen gehiengoa danik, ba, bueno, ba, 40 orduko lan aste baino laburrago daukat, ez? Gero esan dugu, langilerian gero eta atomizazio handiagoa dago, gero eta desregularizazio handiagoa, eta, ba, bueno, langilerian 8%-ari ez zaio inoiz hitzarmen bat aplikatu pentsa. Non gauden ez? Estatutoa aplikatuko litzaieke. Eta bar, beraz, ibilbide bat eginda, baina guk bai ikuste genuen, 35 orduko lan asteak ere, ja dagoeneko, egoerak ja beste poso bat eskatzen duela, eta ja dagoeneko motz gelitu daitezkela, ez da? Zergatik, bueno, alde batetik zuk aipatu duzun, robotizazio, digitalizazio eta abarrak ba, ahalbidetzen duelako, baina baita ere enplegu banaketa ematearen ikuspegitik, ezta? Daukagu langabezia tasa estruktural batzuk badauzkagu, krisi desberdinetan haunditzen direnak eta gero jaisten direnak, baina estrukturalki mantentzen dira. Eta ez da onargarria, ez da? Berez, enplegua banatzeko aukera daukagunean. Beraz, 30 orduko lan astea proposatu dugu, alde batetik ikuspegi horrekin, ez da? Enplegua langileria guztien artean banatzeko ikuspegiarekin. Ziur aski, etorkizun batean gehiago jaitsi beharko dugu, baina bueno, bai jarri dugu 30 orduko limite hori, ez da? Horri bakarrik erantzuten dio? Ez. Baita ere erantzuten dio zaintzalanak denon artean banatzeari, izan ere. Zaintzalanak denon artean banatzeko denbora behar dugu. Eta gaur egun bat ipat emakumeon gain daude zaintzalan horiek, eta denon artean banatu behar izateko ezinbestekoa da jardunarialen jaitsiera orokor bat. Ez bakarrekan sektore batzutan, baizik eta orokor bat. Eta bestetik, erronka ekosozialistak ere eskatzen duelako produkzio jaitsiera bat, eskatzen duelako jarduera batzuen murrizketa bat, beste batzuen areagotzearen mesederako, baina bai eskatzen duelako jardunaldi murrizketa bat, ez? Beraz, guk hiru helburu horiei erantzunez proposatzen dugu 30 orduko lan astea. Eta bestetik, beste gogoeta bat ere mahai gaineratu dugu. Eta da, enplegua gainditzen duten lan horietan, batik bat zaintza lanak, etxeko lanak, lurraren eta pertsonen zaintza, baita ere, jendarte hobe bat eraikitzeko parte hartze sozialari dedikatzen digun denbora eta bar, hor, zehaztu beharrote genuken gutxieneko eta gehieneko jardunaldi bat baita ere. Eta hori planteatu dugu, eztabaida sozial moduan, hori da. Eztabaida beharrezkoa den eztabaida badala iruditzen zaigu. Hor, pentsatzen dut, alakoak mailaren gainean jartzen direnean askotan esaten da, hori guztia egin daiteke edo 30 ordura jaitsi daiteke soldatak murriztu, soldata murriztu gabe. Ez dena, olako tesia planteatzen denean, ez dena esaten da, adibidez, lehengo urtean, IBEX 35-ak izan dituela inoizko etekinik handienak, edo egun hauetan hitz egiten ari garela, pertsona batek 40.000 milioi gastatu dituela, sare sozial bat erosten, azkenean honekin esan dut, dirua egon badagoela, eta beraz dirua, kasu honetan, elkartuta hirugarren, aipatzen zenuen hirugarren banaketarekin, aberastasunaren banaketa ere burutu behar dela, hain zuzen ere, enplegu ordu horiek barnatu alizateko, eta... Bai, izan ere, lehen aipatu dut, langilerien artean gerota dualizazio handiagoa dagoela, gerota polarizazio handiagoa, baina
hemen gertatzen ari den polarizazio handiena ez da hori. Eta da gehiago, oraintxe bertan aipatu dezun hori, ez da? Kapitalan eta langileen artean daun arrakala hori, eta askotan dauzkagun datuak dira, ba, munduko datuak, edo estatuko datuak, edo Euskal Herriko datuak, edo Euskal Herriko datuak askotan kosta egiten zaigu eskuratzea, baina datu bat oso nabarmena da, eta da azken 10 urteetan barne produktu gordinan soldatak duten pisua izugarri jaitsi dela, ez da? Kapitalaren mesedetan, orduan hemen bertan ere, gero eta ba, aberastasun banaketa desorekatua daukau, eta aberastasuna egon bada, horreztago ez da behedik. Vale, leno, ez igual gaiaz, bueno, ez aldatuta, jarrituta, baina igual beste ez tokitxo batean edo enfokatzeko esaten zenun ez, ba, enplegu orduen murrizketak, ez, ekarri ezakela edo ekarri behar duela, ez, zaintza lanen banaketa eta beraz gizonok ere ardura gehiago ez hartzea eta dagokigun, hobeto esan da, dagokigun ardura hartzerena, baina egia da beste zaintza lan batzuk ere merkantilizatzena ari direla edo merkatura ateratzen ari direla, ez? Batzuk, bueno, kasu gehienetan, ba, sektore publikoaren eraistea burutzen ari denez, edo behar bezalako aposturik egiten ari ez denez, ba, sektore pribatuen, ez? Residentzia pribatuen bitartez, da beste batzutan, ba, familiak aurre egin behar diotelako, ba, normalean gainera, ez? Lehen aipatzen zenitun, ez? Emakume arrazalizatuak kontratatuz, ez? Errealitatea da, ez? Hori gainera oso lotuta, ez? Ba, gure herrian ematen ari den garapen demografikoarekin eta hurrengo urtean gainera, ez? Areagotu daiteken errealitatea bada. Errealitatea badaudela zaintza lan batzuk merkantilizatzen ari direla, baina oso gizartearen oso sektore eta esan duzun bezala, ez? Sektore feminizatu eta baita ere arrazalizatu baten bai, aurrean topatzen garela eta ba lehen aipatu duzun bezala oso lan baldintza eta soldata konkretuekin, ez? Guztionek ere, ez, hausnartu arazi beharko liguk, ez? Are gehiago, ez, maiatzaren lehenaren bezpera horretan, eta zuk esan zuen bezala, ez? Ba, horrelako personak ziurrenik askotan, ez? Olako egun bat ere, ia-ia referentzia bezala hartuko, ez, duten honetan, ez? Bai, realitatea da, bueno, ondo azaldu duzu. Zaintza gero eta merkantilizatu daudela, Ego Euskal Herriko adinagusin egoitza gehienak privatizatuta daude. Eta, bueno, azken hilabetetan eskandaloak ere asko entzun ditugu, ez da? Hau da, langileen lan baldintzak oso eskasak dira, langileen lan kargak oso handiak dira, eta horrek ahalbidetzen du zaintza jaso behar duten pertsona horiek behar besteko kalitatezko zaintza ez jasotzea, kasu askotan zaintza deitu ezin da baldintzatan egon da, ez da. Orduan, adineko egoitzatako errealitatea horixe dugu. Zaintzaranak ez dira behar bestela betetzen, zaintza beharrak ez daude behar bestela asetuta, eta gainera langilea dauzkagu oso lan baldintza kaskarretan erabat esplotatuta, ez da. Alde batetik, errealitate hori izango genuke, eta bestetik, egun daukagun zaintza sistema deitu albalin badiogu edo zaintza sistema ez du albidetzen gaur egungo zaintza beharrak asetuta egotea, ez da? Eta hor dut, beste familia askok pertsona bat kontratatzen dute, etxeko langile bat, beraien zaintza beharrak bete ahalizateko. Eta realitatea da, etxeko langileek erregimen orokorretik kanpo daudela, ez daukatela langabezia eskubiderik. Orain gutxi, Europako sententzia baten ondorioz onartu zaie langabezia eskubide, baina ikusi behar da, benetan beste langileen langabezia eskubideekin parekatzen den, hori ikusteke dago, oraindik. Ez zaie prebentzio legea aplikatzen. Kaleratuak izan daitezke arrazoirik gabe eta indemnizazio oso baxu edo indemnizaziorik gabe. Baina esango nuke okerrena ez dela hori. Eta okerrena da, kasu gehienetan beraien lan baldintzak ez direla errespetatzen. Da sektore bat, emakumeen presentzia, emakumeak dianak, baina emakumeen migratu eta arrazializatuen presentzia oso garrantzitsua dana. Asko egoera administratibo irregularrean daudenak. Eta batipat,
esplotazio egoera areagotzen da interna edo barneko langile bezala daudenekin, ez da? Vulnerabilitatea edo zaurgarritasuna izugarria da eta mota desberdin, mota guztietako indarkeria jasaten dute, ez? Sindikatuan antolatzen ari dira, etxeko langileak, eta egia esan izugarria da beraien testigantzak entzutea, ba, zer realitate dagoen etxeko langileen atzean, ez da? Beraz, jendarte bezala, gogoetatzeko beharra handia daukagu, benetan gure zaintza beharrak, nola sostengatzen dian, eta zenen gainen sostengatzen dian, ez? Eta emakume batzuk bere zaintza lanak bere bizkar gainetik kendua izan balin badituzte, zenen gain erori dian, eta nola ari dan hori guztia sostengatzen, ez? Orduan, nik uste jendarte bezala bai interpelatzen gaitula, ardura politikoa dauzkaten, ez? Mm-hmm. Pertsona eta erakunde zehatz batzuk badaude, baina bestalde ere nik uste bai interpelatzen gaitu da, bai sindikatu bezala eta bai jendarte bezala. Mm-hmm. Horrekoan, ez, usto irakurtzen nuen Nancy Fraserena, ez aipatzen zenuen, ez? Usten dugu, ez? Gure zaintza lanak, beste emakume batzuen bizkar, eta emakume horiek beste ziurrenik, bai, beste beraien herrialdeetan ere, beste emakumeen, ez, bizkar uzten dituzte, ez, nolabait nazioarte mailako edo, ez, mundu mailako zaintza kate horiek sortuz. Ez da, egoera horren aurrean, zein izan daiteke alternatiba edo zer egin dezakegu, bueno, batetik, ez, ardura hori hartzearena, zuk esan zuen, ez, bai sindikatutik eta baita ere maila personalean, ez, tokatzen zaigunean hurbiletik, ez, horrelako egoerak kudeatu behar izatea eta gero noski, pues, erabaki politiko eta instituzionalak ere norabide egokian planteatzea, baina zeintzuk izan daitezke igual horiek. Bueno, guk argi daukagu zaintza sistema publiko komunitario baten sorrera beharrezkoa dela, jendartean zaintza beharrak asetuko dituna. Gero eta zaintza behar gehiago dauzkagu, gero eta jendarte zaharragoa daukagu, alde batetik hori, baina bestetik baita ere, pertsonok, denok, gure bizitzako etapa desberdinetan zaintza behar desberdinak bizitzen ditu. Ez dauka zertan dependentzia bat izan edo adin bat izan, ez da. Eta pandemian testu inguruan oso nabarmena izan da, ez? Nola eukiditzen zaintza behar desberdinak eta horiei erantzuteko ze zailtasunak izan ditugun, ez? Orduan, sektore publikoak badauka bete behar bat, ez? Zaintza behar horiek asetzeko, gero ja da, itzen barko genduke baita ere, ze sistema, ze egoitza mota, egoitzak izan behar balin badian edo ez, ez? Mm-hmm. Baina bai izan beharko luke eta gure programan hola jasotzen dugu sistema publiko indartsu bat eta sistema publiko horrek zaintza behar gehien da behintzat asetuko lituzken, ez? Komunitatearen babes eta laguntzarekin. Orduan, estrategikoki ere hori planteatuko genuke, ez da? Bien bitartean beste gauza asko izan daitezke, ez da, eta gu sindikalismotik langile horiekin lanean elkar ikasten, ze sindikalismoak asko eskaini aldie langilei, baina langile horiek asko eskaintzen dira baita ere sindikalismoari, ez da. Orduan ikustet, ikasten, bide berriak urratzen, agian adin nagusiko egoitzen edo zaintza lanetan dabiltzan modu antolatuko baten dabiltzan langileekin bai ibilbide jakinago bat edo egina dago, baina adibidez etxeko langileekin baia badira bi urte antolatzen eta lanean ari gehala eta bide berriak urratzen eta gar guia proposatu dugu etxeko langileen hitzarmen kolektibo propioa da eta horren inguruan elanen ari gara. Beraz, zaintza lan duinak eukia lezateko ezinbesteko izango da langileak ere lan baldintza duinekin edota. Eta horren, nik uste bi horiei erantzun behar zaiela. Zaintza beharrak modu duin baten aseta edotea eta bestetik zaintza lanak modu profesionalizatu batean egiten dituzten horiek modu duin baten inalizatea. Eta gero ingo litzakeia komunitatearen lana edo besteok
burutu beharreko zaintza lan horiek. Eta, bueno, igual, errepikatu ingo nez, baina da, lehen proposatu dugun, jardunaldi murrizketa horren baitan kokatuko genuke, ba, jendartaren ardura hori ez da. Eta, bueno, hor baita ere, ez da behar da, emate genunen, ez da behar da sortzezan ez, eta nola bermatu, ez izatea berrez emakumeek zaintza lan horiek hartzen ditunak ez. Ba, bueno, ba hortaz hitz egiten joan beharko gea, hitz egin beharko dugu erantzukitasunaren inguruan eta bar. Baina, bueno, nik uste, ba ere mugiek, publikoa, komunitarioa, ba, bueno, bermatu ezkeo, ba bideo isi izango letzatekela. Desde luego, asko zer erratxagoa, ez aitortza, ez? Noi gaur egun, ez? Ikus ezin diran lan horiek eta bereziki, ez? Emakumeen eskutan gelditzen diren, ez? Lan guzti horiek. Noi zaintza eredu, ez? Publiko eta komunitario batean izango lukete gaur egun, ez? Ez daukaten aitortza hori eta, pues, lan baldintza duinagoak, ez? Baina, bueno, esaten zuen bezala ez da bakarrik, ez? Baite, zaintza sistema publiko-komunitario hori aldarrikatzea, baizik eta ere, baita ere, ez? Gaur egungo ere muetan, eta jadanik errealitatetan, ez? Ba, ze borroka sindikalara egin daiteken lan baldintza horiek hobetzeko, ez? Eta hau hartzen dut, ba, bueno, bai, irutzen zailako, ez? Adibide ona izan daitekela, ez? Baina, zuk ere aipatzen zenun bezala, hau ere oso lotuta doa, ez? Beste bigarren banaketarekin, ez, dela enplegu orduen banaketarekin, edo lehen aipatzen genuen ondasunaren banaketarekin, ez, funtsean, ba, galdetu nahiko nizuk, ez, azkenean programa sozioekonomiko horren oinarrian, ez, banaketa irukoitza hori baldin badago, eta nik uste dute, bueno, oso era laburrean eta errazean, ez, erakusten duela, zein izan daiteken, ez, eredu sozioekonomiko berri batetarako norabidea, zer eskaintzen dio sindikalismoak, edo zer eman dezake sozialismoak eredu berri horren norabidean? Bai, ba, bueno, guk, jazken urtetan, borroka sindikala baina borroka sozio-sindikala aldarrikatzen dugu ez da. Balen, esan bezala, jardunaldi jetxierak ja ez dio erantzuten bakarrik, lan orduen jetxierak, urrizketak ez dio erantzuten bakarrik, langileen lan baldintzak hobetzeari, baizik eta beste hainbat realitate eta aldarrikapenei baita ere, ez da? Eta gure egiten ditugu bizitzan prekarizazioa hitz egiten baldin baditugu, gure egiten ditugu langileria jasatzen dituzten ba eta elkar lotuta eta elkar gurutza dut dauden beste hainbat zapalkuntza askatzeari baita ere, ez da? Eta goza berdina ba zaintza sistemarekin, ez? Arratago goaz, ez goaz bakarrik zaintza langileen lan baldintzako betea. Baizik eta ez, gure proposamenak bai jasotzen duia modu zabalago baten, zainduak izateko eskubidea, zaintzai esklusibo ez izateko eskubidea, modu kolektibo baten zaintzeko beharra. Beraz, nik uste sindikalismoak ekarpen handia egin ahal diezaiela, ba, bueno, ez dabe da horiei guztiei, eta gaina, lehen esan bezala, sindikalismoak badu doaioi, ez dabe da estrategikotan zentratu daitekela alde batetik, baina baita ere oso tangibleak dian borrokatan sartzen dara, eta inkluso garaipena baita ere lortzen ditula, ez da. Eta bide hortan ikustet, sindikalismoa badala izan daitekela oso ilusionantea. Benetan, langileak gure borrokara hurbiltzen baldin baditugu eta azkenen sindikalismoa langileok osatzen dugun zerbait da. Eta hortan ari gea, eta nik uste ilusio hori galdu ez den zerbait dela. Eta badagola, alde batetik estrategikoari helduz, baina norabide horretan urratxikiak emanez eta garaipen txikiak lortuz, ekarpen handia egiten diola jendarte baten hobekuntzari. Norabide horretan, ez, bueno, igual esan dezakegu, ez, sindikalgintzak aukera ematen duela batetik, ez, begi batekin, ez, proiektuaren edo hortzi, ez, begi bat proiektuan edo norabide estrategiko horretan izateko, eta beste, ez, begi bat egunerokotasunean, bueno, orokorrean galdetuko bagenio agian beste sindikatuko kide bati, ba, antzeko, bai, agian antzeko galdera, bai, edo erantzun bat emango liguke, eta nola animatuko zenuke, bueno, gazte bat edo
edo lanean hasidan edo enplegu bai, bat lortu duen gazte bat edo beste pertsona bati ba kasu honetan Laben izen amateko eta Laben sindikatzeko, ba, zuk aipatu zuen bezala ere, ba, ez Laben azkeneko urtean hausnarketa eder eta politak egin dira hain zuzen ere, ez, ba, nolait eremu sindikaletik aratago, ez, bueno, ba, borroka eta planteamendu sozio-sindikal bat izateko, eta, bueno, pentsatzen dut hortik ere badat horrela, ez, nolait eskintzaren edo nolait apostu eraberritu horren, ez, ezaugarri nagusiak edo. Bai, gu azken urtetan lan handi egite langile klasearen sujetoa berrosatzea daitzen diogu, ez? Eta da, ba, langileria guztiaren sindikatua izan nahi dugu azken finean. Bai, historikoki ba, sindikatuan oinarri izanan ba, industriako langileria horren sindikatua, baina baita ere historikoki ba, zerrean kokatu dira bestein bat langileena, eta azken urtetan gero eta multzo handiagoa suposatzen nahi da, bai. Langile horren sindikatu, ez? Orduan, nik uste dut edozein langileak bere lekua topatu dezakela sindikatuan. Edozein langilea sentitu ahalala identifikatuta gure aldarrikapenetan. Iruditzen zait baita ere, burujabetzan bidean benetako urrats bakarrak ematen dituen sindikatua dela. Diskurso zaratago, proposamen konkretuak egiten dituguna. Beraz, alde batetik, jendarte baten eraikuntzan ba, urrats garrantzitsun eta apustu irmonak egiten ditu sindikatua dela uste dut. Eta ba, bide hortan ados da hon ba, edozen langile, ba, nahi iruditzen zait, ba, modu ilusionante baten edo parte hartu dezakela sindikatuan, ez da? Baita ere sindikatu euskaltzale bat geha, sindikatu feminista bat geha, sindikatu antiarrazista bilakatu nahi dugun sindikatua da, jakin da erronka potolo bat daukagula. Eta momentu honetan, momentu ilusionante bat bizitzen ari geha sindikatu bada. Erronka oso potoloak, baina baita ere erronka horiei erantzuteko bide horri bat edo markatuta daukaguna, ez da? Orduan nik uste oso politia dela, sindikalismo oso politia dela. Momentu oso politiak eskaintzen ditula eta lehen aipatu dugun garaipen horiez gain, nahiz eta garaipenak ez lortu, ba, borrokak beak gure artean sortzen dian elkartasun momentu horiek eta izugarriak diala eta horrek izugarrizko oinarriak ezartzen ditula. Eta bestetik iruditzen zait, ba lab dala langile euskaldun edo migratu prekario emakume bati ba bere errealitate hobekien erantzun aldion sindikatua. Oso ondo. Ba ja amaitzera goaz hoiana eta leno aipatu du hasi gara hitz egiten ba gaurko iratzer kafea egin nahi genuela maiatzaren lehenaren bueno, bezperetan gaudelako, ez dakit, azken mezu edo deialdi bat egin nahiko zenuk igande honi begira? Ba bai, ba, mobilizatzeko deialdia ez da. Ja, ba, sindikatuan ba, borroka egiteko deialdia ja indegu. Eta igande honetan, maiatzaren lehena baita ere da oso egun politia da. Langileria guztion aldarrikapenak ba, erdigune hartzen dutelako eta eztabaidaren erdigunean baita ere kokatzen dielako, ez da? Eta daukagu aukera langile guztiok gure aldarrikapen guztiak ba kalera ateratzeko, ez da? Eta nik uste dut ba Laben mobilizazioetan bai ikusiko dela hori, ez? Ez bakarrik lehen aipatu dugun ba bueno, langile estandar edo bueno, ez? Hoien aldarrikapenak baita ere egongo diala, baina beste edozein langileren aldarrikapenak ere jasotzen saiatuko gara eta lortuko dugu. Beraz, ba bueno, ba deialdia maiatzan lehenean, ba gure kaleak jendez betetzeko, deialdi desberdina dauzkagu, herrialde desberdinetan, hiriburuetan eta eskualde batzutan baita ere. Beraz, ba mobilizatzeko dira. Oso ondo. Ba, igandean ikusiko dugu elkar. Leno aipatzen zenuen oiana, ez? Ba, sektore feminizatu eta arrazializatu horietatik asko, ez?
ikasteko aukera izaten ari zaretela. Nik behintzat esan behar dut gaurkoan ere uste dut bueno, saio hau eta iratzar kafe hau entzuteko aukera izan dugunak edo zu entzuteko aukera izan dugunak ere asko ikasi dugula. Mila esker benetan parte hartzeagatik eta mila esker zuei ere iratzar kafe hau gurekin egoteagatik eta mila esker eta hurren arte.